Yorken Brooklyngo zubia igaro dute bastidarrek, oinez, alde batetik bestera, eta Niagarako ur-jauziak ikusiko dituzte, eta Washingtongo Kapitolioa. Chicago dute jomuga, hantxe baita kongresua. Bidean Amorreko hiltegia ikusiko dute. Munduko handiena. Beldurgarria da, egunero 3.000 idi, 24.000 ardi eta 58.000 txerri hiltzen dituzte. Gainera, txerriak gizon bakar batek akabatzen ditu aizkora batekin. Detroiten Forden fabrika bisitatu zuten. Ekainak 18. Gaur goizean Forden fabriketako bat ikusi dugu. Ikaragarri gustatzen zait. Lantegi guztiak erraldoiak dira. Esan digute 75.000 langile egiten dutela lan bertan. Ez dugu ikusi inolako emakume, langilerik, baina agureak bai ordea, lan errazak egiten. Langileak barruan freskagarriak eta gozokiak postuak daude, langileentzat. Dutxak daude langileek bere burua garbitu ahal izateko. Langilearen mundua da hori, eta dena ondo dago prestatula. Langile bakoitza gauza soil bat egiten du, eta azkar eta horrexegatik dira Ford autoak horren merkeak. Hotelean, beste tokietan bezala, igogailuetan doazenean kapelua kentzen dute. Aurrean andre bat dagoenean, baina gaur ikusi dugu denak kapelua buruan geratu direla nahiz eta andre bat jaisten zen. Izan ere, beltza zen Andrea. Aita eta biok buru utzi geratu gara, baina beste inorez.